Ipar Euskal Herriko ikastolen garapena, aurten jaz baino 100 ikasle gehiago, 4.500 zaur eta erronka hainitz euskararen geroa segurtatzeko. Usaian baino beilari gutiago, uztaila eta abuztuan Doneiako bidean, egunean 200 erromes garaziko agera bulegoan, iraila hasi denetik bikoitza eta mundua beraz berritzen. Arratsaldeon Urruñatik, hemen herriko bestak ospatzen dituzte egun hauetan, eta gaur primak abere lehiaketa zoin gehiagoka, laborarien eta azlean egun haundia, besta eguna, natura eta abereak maite dituztenen itzordua hemen pilota plazan, besta hon beraz Urruñar guzieri, eta ongi etorri deneri arratsaldeon. Seaskaren ikastolek azten segitzen dute. Aurten berri biziki una sartzen duntan, iaz baino guti golera, 100 aur gehiago ditugu, 4.200 eta 85 gira, gorakada bat badugu, bai lehen mailetan, bai kolegioetan eta berziki ere liseoan. Eta beraz, laster bigarren liseoan sortu beharko dute ikasle guziak hartu alizateko. Goetak aintzinatu dira, azken bi urtetan haitu gira, lantalde bat haitu da liseoaren etorkizunari buruz, eta argira, berdugula lehenik gure eskaintza zabaldu. Lanbide heziketa mailan, 2 formakuntza bakrik eskaintzen ditugu, eta ez da aski, ez dugu eskaintza aski zabala gure lurraldeko aurren beharrei erantzuteko, beraz hori berdugu garatu, eskaintza gehiago eskaintza zabaldu, eta hortarako berdire kopuruak handituko dira, eta berdugu bigarren egoitza bat atseman, eta erabaki hartua da, badakigu argi dugu bigarren liseo bati buruz joan berdugula. Aldiz nun, noiz eta nola hori ez dakigu. Beskoizeko herriko etxearekin izan dituzten arazoak ez ditu dira, gehiengo berria eta hitzarmen bati esker, zalantzak aleren 2022tik hitzarmenik gabe lan egiten baitu Seaskak, 3. ikasturtea hasten dutela hitzarmenik gabe Euskararen erakunde publikoa eta hezkunde nazionalarekin gobernu berri eta solaskide baten zain daude kezkatuak ere egoitzen alokairuaren emendatzearengatik. Aldi oro hitzarmen bat berritzeko momentuan, prefetak edo suprefetak indar guziak eman baititu gure alokairuak igotzeko. Azken urteetan, gure egoitza kontuak, gure alokairuak, gure maileguak pixu gero eta handiago dute gure aurre kontuan eta gure askatasun mugatzen dute gero eta gehiago. Kezka handi bat dugu gure egoitzan inguruan. Hor ikusiko dugu, badakigu jarrera hori palixetik heldu zela, prefetak ez du bere baitaik erabakitzen horako politika bat ematea, agian hor ere, gobernu aldaketak, jarrera aldaketak erriko dituzte eta gai hortan ere lasaiago ibiltzanko gira ondoko urteetan. Kolegio bukaeran ikasleen euskara maila aztertzen segituko du Seaskak beren gaitasuna hobetu alizateko eta hiztun osoak sortzeko. Irailaren 21 Euskal Herriko Ikastolen Federazioa senperen bilduko da eta egun hortan iaz ideki zen kolegio berria estrenatuko dute. Usaian baino beilari gutiago udauntan Doneiako bidean, Donibane garazi aldean, uztaila eta gorrilean 200 lagun bataz bertze egunean aintzineko urte eta maino gutiago. Menturaz Olimpiar Jokoak eta bidaiatzeko prezioen emendatzearengatik. Burubilaren lehenean 400 beilari berritzere, askatasuna, poza eta lasaitasunaren bila, zeren zer ematen du Xuxen bidean barna ibiltzeak? Bidean zilaik, ez bazira mintzatzen, ez bakotxak bere itentu burian heldu zauzkitzu lehengo gauzak. Nolaz hor bide hortan, nik hori zautut, bakizu, ez dakit, nolaz. Zemeitek iten dute
familian norbait hiltzen dako, jarrendako. Beilariak errezebitzen du, erresuma guzitakoak. Amerikanoa, frantsesa, biztan dena, gero badea Letoniatik bazien eta Hong Kong, Koreatik eta erresuma guzitaik badea. Azken urteotan anitz Korea beherekoak biztan dena ezen urtekoak, heke iziari eta maite utehunat piaia hori itia, behila hori. Eta hendako urgunetik diten dienak zinez Elizako jendeak dira, kusten du gazteatzu, galditen dute meza badenez, ageri da. Gutiz bera, hitanoi bat, erresuma, hitanoi bat nazionalitate badira, pasatzen dienak. Gerotak gehiago bada, Xino eta Vietnamien eta oite gehiago heldu da, gerotak gehiago, asiatiko gehiago. Heldu dira, zaket, diru gehiago ingin, sos gehiago ingin, edo? Urrunetik heldu dena, sosaikin heldu da. Urbilekoa da gutixoekin. Mundua dato, urtean kasik 60.000 beilari Garazialdean. Egun badira egunak, boste egun pelerrekin hemen pasatzen denak. Jende goxoak, jende charmantak. Lehenik galditen du bautenez pasaporte erten den bezala kredenzial peregrinoen eta nola errain dut karneta behen izena sartzen dute. Eta egun guziz, tampona sartzen dute beren finitu hartio, kompostela adio. Batzu binaka, irunaka edo taldean, baina batzuek bakarrik egiten dute bidea. Gero, Garazitik duiten dielaik ez dira bakarrik. Hara, zeit spezial da. Itxaso bazterian zielaik ondokoari ez duzu kasu iten, bena bideoktan adiskideak iten dutuzu. Urte osoan 200 laguntzailek lan egiten dute txandaka hemen, Donibane Garaziko informazio bulegoan, eta anekdotak ez dira eskaz. Egun batez, nik ukandut Iraniatik helduten gizon bat. Eta galditen diot, zu Iraniakoa musulmanazia. Bai, musulmaniz, bai. Eta jakiten aldut zendako iten duzun bidea. Nik Iraniara niz eta ez dut Arabi Sauditat duten ahal. Iraniarak xiitak dira, Arabiakoak sunitak. Nik ez dut iten ahal ene bidea alamek. Ordean ene bidea hemen egiten dut. Bai. Badira, ahunt giristinok egiten dutenak, beste atzu, eta kuriostatez, mena abiatzen deinak edo bizpairu aldiz edo iten dutenek erten dute, beti berriz partitzeko emila, eta guke hala gertatzen da. Ez hau iten dugu, nagio iten dugu beneguna oso elgarrekin, eta gero ez dugu ikusten bihamunean, edo berdin antik hiru lau, zorzigo egunean berriz ikusten ditugu, eta zumetzu joan dira fitio, bestatzu, eta gultixoa gori, bon. Eta ahiatzean, bat dira jendeak nigarrez hasten dienak, honbeste egunen bidean ibileta badadenetaik beste atzu lujian, zeit partikular da. Bakotxak bere bidea, baina dendenek atxikimendu bera. Ene retreta hartu dutoek bihamunean joan biderat. Aspaldian eran nuen, buruan nuen eginen nuela eta ene beste ekin jingila. Denbora ekin, mandu denbora oita 10 egun egiteko, tranquilki. Maite du kurritzia, mena jakinez goizo hasiko ginen hamestetan hoi adinean, ez gira txahartiak unisha hartzen ari, mena gazteak kustentu laik arrazoin dute itia, mena zeit partikular da, guk publizitatea iten du, bakantzak mano hobeki da, hanbest spezial da, eta bide hori. Benti Santiago da, bai, hemen Camino Frances, eta gero Camino Norte, eta Portugaleko ere gainan dugu, eta puian vele dementiunat, eta gu badu antzo hoi urte bideoetan ibiligera, baitu du ibiltzia, konten gira,
Done Jakue bideetan indarra eta poza elkartzen direlakotz, jaun handeriak izan untsa eta bihar arte.